Duda pila sartze zaizkit leku kontzeptuakin ere, leku, espazio, edo begirada inkluso, ez? Bai. Pena ematen dit momentuan igual ez neongolako presente inkluso, ez? Eta disfrutateko beste zaitasuna. pertsona batek egin balu bezala hori dena. Nire identitatearen parte dala, eta gaina oso arrona hola, leturian alaba izatez. Eta nahi edo ez dut esango bideak iriki dizkigunik zeren, ez? Baina bai zen 15-16 urteko leire batentzat super guaia. Hain mundu ez ezagun baten, musika eta nola funtzionatzen duen industriak jende pila bat ezagutzea. Forma hori ere planteatu behar diogu gure buruari nondik egiten dugun. Eta musika ere nondik egiten dugun, ez? Bestei gustatzeko eta xosak lortzeko, baita ere zilegi dela, edo benetan zerbait reala nahi degulako. Kaixo, ongi etorri beste atal batez, leku baten bila podcastera. Hemen gaude beste aste batez, Euskal Herrian emakumeek duten egoera aztertzen. Gainera, azken asteetan esango nuke nahiko hausnarketa egin ditu dala. Ez dakit onak ala txarrak diren, gaurko gonbidatuarekin ere aztertuko ditugu horiek. Baina, zero beto gaurko gonbidatua aurkeztu baino, gaurkoan gurekin daukagu Leire Berasaluze Gerrikagoitia, berak horrela aurkezteko eskatu zidan, nik Leire Letu bezala ezagutu dut betidanik. Berak kriminologia ikasi zuen EHUn, bertako irakaslea ere bada, baina, zuk aurkeztuko duzu beto zure buru, ez da? Ados, eske jende askok esaten ditai, baina claro, Leire Leturia zea, baina zure aita da Xabier Berasaluze, ez? Jende asko, igual, ez da konturatzen, aitak bigarren abizena hartu zula, ez? Eta behin amak esantzen, Leire, kontuatzea zure abizen artistiko bezala ere, zure hirugarren abizen hartu bezula, eta nerea saltatu indezula? Ja, gaixo, zure amarentzat ere. Nahi dut orkestea Leire Berasaluze Gerrikagoitia bezala. Oso neritzen zait, bai. Podcast honetako lehenengo galdera beti berdina izaten da. Gustatzen zaidalako pixka bat ere podcastaren inguruan zuek hausnartzea. Zuek esango zenuke, zuretzako bintzat zer da emakumeak leku bat izatea musikaren industrian? Claro, izan dut ez dakit nire favoreko edo ez, podcast honen beste atal batzuk ere ikusi ditut ez, eta duda pila sartze zaizkit leku kontzeptuakin ere, leku, espazio, edo begirada inkluso, ez? Bai. Zeren, eske iruditzen zait emakume batek, lekua beti izan dugu, ez dakit espazioa gurea zen, baina agian begirada, ez? Begirada gehiago izan da objektu modura eta ez subjektu modura. Bai, produktu modura. Produktu modura. Ez? Orduan, ez dakit, igual galdera horri erantzuten eguneko egun baten, zeren, eta aldi berean, bai ez igual leku bat litzateke aparte de segurua, ez? Bilatzen degula guztiok. Bai. Batez ere espazio bat nun ez garen objektu sentituko edo izango baizik eta subjektu, izateko eskubidea. Bai. Beti gustatzen zait, sartu aurretik intensidadean eta sakontasunean, pixka bat egitea nola baiteko zuen ibilbidearen errepaso bat. Ez dakit zuk zer nolako erlazio izan duzun txikitatik musikarekin, gainera etxetik jasota musika, eta noiz erabaki zenuen profesionalizaziorako bide hori egitea? Nik uste musika ez dudala bizi izan kontzienteki. Zeren, gure familian bat zetorren komponente bat zan, esango dugu, edo espazio edo leku bat, ez? Eta nire parte ere sentitzen nun jada musika egiten jarri aurretik ere, ez? Baina egia da, bosturtekin ja biolina jotzen, gitarra pixka bat txapurreatzen ere kabuz ikasten, ez nun inoiz erabaki gainera salto bat egitea, ez?
ez dut esango inposatu etorri zenik zeren ez, baina bai izan zen bilatu ez nuen zerbait. Ez, zeren azkenean orain kasi 20 urte grabatu genula zure doinua bideoa. Ez, eta inungo pretensiorik gabe lagun bati esan nion Kristinari, Lor taldearen abestia gustatzen zait, eta zergatik ez dugu elkarrekin abesten, ez? Eta lagun batek zeukan kamera bat. Eta baten grabatu genuen bideo hori, ez? Eta hortik etorri izan dena. Orduan, ez genuen ez da denbora izan ikustet, pentsatzeko, ostras, hau egin nahi dugu? Ez, egin ninen. Bai, etorri zen bakarrik. Bai, Hor, Kristina aipatu duzu, lain taldean ibili zineten okeraz banago 2008-tik 2016 bitartean. Nik aitortuko izut oso fana nintzela, gero sartuko naiz horretan. Taldean bi abeslariak emakumeak zineten, eta horrek gaur landuko dugun gaiarekin ere zerikusi askoa dauka, eta horrek nolabait taldea ere 2008an berezi egiten zuen. Ez dakit nolako izan zen zuretzako lain taldean aditzea, edo bilbide hori nola gogoratzen duzun? Izan zen, orain adibidez askotan ikusten dut, leire hori kanpotik ez, edo bideoak ikusten ditut, eta esatet, ostra, hauin genuen, eta hauin genuen, pena ematen dit momentuan igual ez nengolako presente inkluso, ez, eta beste pertsona batek egin balu bezala hori dena. Ez? Baina bai gogoratzen ditut, benetan, kriston maitasunakin urte haiek, eta lain definitzeko forma bat da izan anaitasun eta aizpatasun gune bat. Bai izan hori. Ze polita. Bai. Gainera horrela gogoratzea urteak pasa ondoren oso polita da. Ze ekarri zizun taldeak, bai maila pertsonalean, bai baina maila profesionalean ere? Sobre todo maila pertsonalean ekarri zian Kriston Lagun taldea. Kriston Lagun taldea. Eta oraindik mantentzen dena, eta oraindik kedadak iteiteu, eta astero WhatsApp ez behintzat konektatuak gaude, eta horrek niretzako asko esan nahi du. Lain utzi genenetik 10 urte pasaiea. Eta profesionalean noski bat ere pentsatu gabeko hasiera bat. Ez? Eta baita ere pozten naiz hain genuinoki izana, ez? Zeren ez zeon inungo pretensiorik, ez gure musikan, ez eszenatokian egoteko maneran, ez zertan, ez benetan genuinoa zen. Eta askotan ikusi dut nere burua hori galtzen eszenatokira ego bardeten askotan. Eta azken esango dut, ez dakit 5 urtetan edo horretaz, kontzientzia hartu, eta aldatzen bai saiatu naiz, eta benetan itzultzen, ez? Ez besteak konplazitzeko edo egin musika edo abestu, ez? Eta igo eszenatokira hortik, baizik eta nik disfrutatzeko. Eta zu nahi duzulako. Bai. Hor, batu dugu bi abeslariak emakumeak zinetela, ez dakit, eta gainera bi emakumeak abeslariak izatea badauka, errezagoa da begirada ezberdin bat ematea publikoaren aldetik. Ez dakit zuen kasuan sentitu zenuten inolako aurre iritzirik, oztoporik, biak emakumeak izateagatik, kanpotik jasotzen zenuten begirada beste nolabaitekoa zen? Hori ere izan da urteak aurrera paseala egindako gogoeta bat, ez? Momentuan bertan ez ginen kontziente eta pluralean hitz egin dezaket. Eta zenbatetan izan ginen objektu eta ez sujetu. Ez? Gainera gazteak zineten. Oso gazteak. Nik nire lehenengo kontzertuan 15 urte neuzkan. Besteak zartxogoak zian, baina urte bat. Bi, zarrago. Orduan, ezakit, perspektibatik begiratuta konturatzen zea zenbat eta zenbat gizonen jarrera, ez? Zen objektu bat tratatzen egongo balira bezala, ez? Adibide modura jarri dezaket, justuki honea etortzeko pixka bat pentsatzen hasi naizelako momentuetan. Ez? Eta zenbatetan agian esan edo eskubidearekin sentitu jendea, zuri esateko, eszenatokian, oitzerala ondo mugitzen, edo
geldiegi zaudela, edo zergatik jazten zaren horrela. Edo inkluso ja gauza teknikoagoetan sartzen, ez? Batez ere hori oso ohikoa izaten da. Oso ohikoa, ez? Gitarra bego bat erosi beharko nukela, edo inkluso Kristinako beto abesten zuela, ez? Eta hortan erai oso pozik nago, zedia taldean askotan komentatzen genitun gauzak, naiz oso inkonstienteak izan, baina aurretik zegoen gure laguntasuna edo Kristinatan ere arteko laguntasuna, eta kanpoak lehia bat sortu nahizun, ematezun lehia bat sortu nahizula gure artean. Baita ere esan barra daukat, orain gaur egun diskurtsiboki behintzat bada ere, feminismoak sartu dala, ez, musikan, eta eskerrak begirada behintzat pixka bat aldatu da. Baina nik esate dizut nire esperientzetik, eta ez dut nahi biktimistasonatu, ez, baina 2008 garaian emakumeon artean ere nik ez nun sentitu aizpatasun bat. Babesare bat ez zegoen. Babesarerik ez zegoen. Gainera, garai hartan gure referente emakumeak gu baino askoz ere helduagok zian, edo ja ez zeuden estenan, ez, bai, jo kese, Alaitz eta Maider bat, bikote modura, ez? Bikote modura hori etzan existitzen. Gaina bikote eta bineska. Bikote eta bineska. Etzan, ez zegon estenan, eta helduagoak zian erreferente izan zitezken horiek, ezakita Jorazea Maiz, Ines Osinaga, eta egoten ginenetan oso ondo, ez? Baina hori, gainera, beraiek musika askoz ere gogorrago bat egiten zuten, gu sartu ginen oso pop melodiko eta erromantiko. Zesango dizuta, 14 urteko neskatxa batek konposatzen dituen abestiak abesten. Buruan daukana. Buruan daukana, ez? Eta hortik ere oso kritikatuak izan ginen. Eta itentzait kurioso, ez? Gaur egun, inoiz baino gehiago, etortzen da jendea esatea, zuek lainekoak zinaten, eske pila bat gustatzen zaiten. Eta, joder, hau ez genuen sentitzen garai hartan benetan, Baina pixkat tabu bezala, igual zen, ezakit, adibidez, orain askotan egoten naiz, goazenekoekin, ezakit, vocal coach, eskezakin dola denominatu, ez? Laguntzen diet kontzertuak prestatzen. Serian grabatzen dituzea abesti batzuk, baina gero hori kontzertutara eraman behar da. Eta, ez dakit, ni askotan aurkitzen naiz etxean, goazeneko kanta batzuk entzuten, ez? Eta esatezu, ama, norbaitek entzungo baniz zelotxa, ez? Eta zelotxa zeba. Ez, konturatu naiz, berdina gertatzen zela lainekin. Eta seguramente garaiko ia goazen-zelako, bi neskatila supergazte, pop supermelodiko goxoa aiten. Letra romantikoak. Eta orduan igual lotxa, ez? Zuk plazaratzeko kalean, asko gustatzea talde hau, ez? Lehen aipatu duzu irudiaren kontua, eta askotan gertatzen da, emakumei etzaiela bakarrik kasu honetan juzgatzen nola kantatzen duten, edo gehiago dela, ze irudi daukaten, ze estetika daukaten, nola jazten diren, nola mugitzen diren, ez dakit zuei hori asko gertatzen zaizuen, egia da 2008an gaur egun hau gaizki balin badago 2008an are okerrago egongo zela, ez dakitzuk nola gogoratzen dituzun urtoiek, gainera gehiago jakinda, zinetela gazteak, emergenteak, eta seguraski noizbait joven promesa bezala ere aurkeztuko zizutela. Qué gracia. Nola daitzegun Iñaki Betagarrik, Las chicas de oro. Mira, daitzegun, eta, grazia egiten eta, grazia egiten jarraitzen dit, ez? Sin más, humoretik atzen baduz. Humoretik, ez? Oain gutxi irakorren argiako entrevista bat Irati Majuel hori egina, eta berak indu tesi bat, gaia ongi ez dugu goratzen, baina esaldi bat zen, hirietan, ez? Berak hiriak hausnartu ditulako eta espazio horiek, eta emakumean nola mugitzen den espazio horietan. Eta esatezun, Irati Majuelo barkatu ez balimadet ondo harrapatu idea, baina esatezun azkenean espazioetan emakumearen gorputza ikusgarri bihurtzen dela, ez? Beste bezala. Azkenean objektu bezala. Ez? Eta horrek ekartzen du
bueno, ikusgarritasun horrek ekartzen du gorestea edo, ez? Baina kritika bera ere, ez? Eta justo baitare orain ez asko ikusi nun, ez naiz gogoratzen bere izenaz, baina da suako baxujolearen inguruan kritika bat, ez, derrepente gizendu zala, ez? Kritika periodistiko bat. Esatezu, ostras, zakit, tatai inorrek esan dio gizendu dala. Ez? Ez, zeren ez da objektu bezala. Osea, azkenen gizon bat eszenatokira jotzen denen da bere musika. Neutro. Bai. Ez? Baina emakumearena ez. Tar daukagu kriston zama. Bai. Ez? Eta ni ere ikusi naiz hor. Osea, egun hobeak edo txarragoa dituzu, baina eszenatoki bat ere behar dezu. Eta mitiko etzeala sentitzen, jaztezula ere etzeala sentitzen indarrakin, ez? Azkenean, janzkera batzutan bai da, bueno, gaur boteretsu sentitzeko horrela jantziko naiz. Ez baino, zergatik egiten dugun hori ere pixka eta hausnartzeko modukoa da. Bai. Ez? Baino, ni ere egon naiz gizenago, arregalago, eta inkluso, batez ere gizenago egon naizen etapa horietan, beldurrarekin eszenatokira igotzeko. Zer esango dutenaren gatik? Zeren badakit, epaigarri naiz dela. Eta lehenago jongo dela epaian ere fisikoagatik nire lanagatik baino, ez denatoki gainean. Bai, eta hori bada azkenean gizonek pairatzen ez duten zerbait. Bai, eta adibidez lainen gertatzen zan ez, oso estetika ezberdina genitun Kristina eta biok, jazteko maneran, edo inkluso musika entzuteko generotan eta dena, ez? Eta hori ondo reflejatzen zan, igual janzkeran, ez? Litzatzkena lapijaila kinki, gu ginean, ez? Pixka bat. Eta horregatiko kritikak ere jaso ditut, noski. Eta orain konturatzen naiz, zenolako arrakala sortu zuten, ez? Kritika horiek, 6-7 urteko leire baten. Eta oraindik, psikologoan lantzeko moduko gaiak dia, ez? 34 urterekin. Eski kontuan hartuta gazteak, emakumeak eta gainera publikoak hor lehia sortzen duela, talde barruan ere. Bai. Imaginatu. Bai, horregatik. Hor badago beste kontu bat, nik lehen aipatu dizut oso fana nintzela, hemen eukiko dut momento pixkat friki fan. Oso gaztean nintzen, eta joaten nintzen, plazara edo jotzen zenuten toketara ikustera. Eta hor dago anekdotat gero kamaratzetik kontatuko dizudana, lotxa hundia ematen didalako hemen kontatzea. Baina, egia da, nik erabaki nuela musikan zerbait egin nahi nuela, zuei ikusten izuelako, eta azkenean herrikideak izan da, ikusten dituen bi emakume eszenatokian, esatuen, nik hori egin nahi dut. Ez? Eta nik bai sentitzen dut izan dituela erreferenteak gazteak eta emakumeak, baina liberean badakit, bai gaur egun egia da gehiago dagoela, baina nire inguruan musika jarraitzen ez zutenek ez euskatela erreferente asko. Orduan, ez dakit zuk adiez 2008an kontuan hartuta, zuk aipatu dituzu Alaitz eta Maider, Aiora da Zeamaitz, ez dakit zuk nuela ikusten duzun erreferenteen kontua, eta asko aldatu den zure ustez 2008tik gaur egunera. Nik uste, suertez izugarri aldatu dela. Bai. Eta ditugu mota guztitako erreferenteak, ez? Osea, genero guztitakoak, pues jo que se, izaro bat musika goxoago egiten, Olaia baitare goxotasun hortatik, baino pixka gogortxo, Lat Salvador, baino hasta, ez dakit, Chill Mafian ateratzen zen Irene. Ez, orduan, nik ustet abanikoa pila bat haunditu dela eta eskerrak. Bai. Eta eskerrak. Ez, zeren gure, adiez, konparatiba bakarra lainekin zan, Alaitz eta Maider, baino pobrokerak, ez? Piskat. Eta zan como, vale. Bai. Ja. Zuk adiez, inoiz pentsatu izan duzu referente izan zaitezkela norbaitentzat? Ez. Ez egia esan ez, eta ez dakit inoren referente izan daiteke. Nirea bai. Ez mesede. Presio gehiagi. Presio gehiagi. Baina ez, osea,
obviamente, eta eskerrak baita ere, garai hartan, ez genuen zama hori, ez? Hain zan inkonsientea, eta hain... Eta horren gazte izan da ere zaila da horren beste gauza pentsatzea edo horren beste gauza kontuan hartzea. Bai, eske gauza horiek ez genitun para nada buruan. bai, eta eskerrak. Eskerrak, baitare. Bai, za. Bai, inkontzientzia hortatik eta naturaltasun hortatik ateratzen zalako dena. Bai. Baina gero kontuatzea, industriak berak desbirtuatzen zaitula. Horrera ere joan nahi nuen, baina galdetu nahi dizut, zinaten bi emakume eta gizonak ere bazauden taldean, 3 okerez banago. Bai. Eta ezakit talde barruan seguraski ez esan duzulako lagunak zinetela eta eskerrak, baina industriaren aldetik nabaritzen zen talde barruan banaketa hori. Bai, hasteko industriak bakarrik nahi gintun Kris eta biok. Ez, entrevistak, bideoklipak, inkluso, ez? Aurpegiazuek izatea. Aurpegiazuek, bai, gu izatea. Eta ez hori bakarrik, baizik eta gure artean lehia sortzea, ez? Adibidez, gure bideoklip baten oso nabaria izan zen, zuzendaria, komo no, gizonezkoa zen. Eta, Kristinaren estetika eta ikusgarrentasuna gehiago gustatu zeion nerea baino. Eta Kristina zen bideoklipeko protagonista, ez? Imaginatu, zure lagunarekiko sortzen dizun, entre comillas, enbidia edo ez bai zaitagu gertatzen, nola kudeatu hori 15 urterekin, nola hitz egin hori zure lagunarekin, eta, entre comillas, pasar por el aro, ez? Bai, 15 urterekin behar bat ez daukazu nahiko aindar esateko kontzientzia nahiko ezindar. Eta gainera ez balin badakizu industriak nola funtzionatzen duen. Hori da. Nork esango dizu hori ondo edo gaizki dagoen, ez? Baina gutxinez, eta hori da polita gure arten bai hitzaite genuen, honek ez du, hori zan importantena, honek ez du gure laguntasuna izorratuko. Hau da, gizon zoro honek nahi duen gauza bat, ingo dugu, ez? Baina ez genukan ez dara indarra para nada, aurreiteko. Bai. Eta berdina, ez? Berdina, beste argazkilari bat, eta diskoaren portada, ez? Horrien kanbio, ez? Leire aurrerago. Ez? Kristina baina. Nolako den industria, Pasada. Bai, eta horregatik komentatzen genuna, ez? Gauzak aldatu dira, eskerrak, feminismoaren, sarrera izan da hain ezinbestekoa, baino benetan sartu da erraietaraino edo manera diskursibo baten bakarrik. Ez? Nere duda hori da. Porque horrelako gauzak oraindik gertatzen dira. Horregatik, benetan benetako espazio horietan eta botere harreman horietan aldatu da. Edo forma diskursibo baten, ez? Bai, ezakit, adibidez, Limbon komentatzezun olaiak ezakitze programatan, ez? Gizon bigotedunen bizitzan eoteko manera, ez? Como ez fiatu inoiz bigotedun gizon batez, ez bigotedun guztik, obviamente, ez dakit hemen duen gizon, ez dakate bigote askerrak. Azkenean, ematen dutela deskonstruituta daudela, ez fiatu horietaz, ez? Zeren horiek izango ja sartuko izuena estakada, ez? Labankada. Eta hori ikusten dut asko industrian oraindik, ez? Benetako egituretara forma diskurtsiboan bakarrik sartu dela feminismoa eta botere egituretan errealidad oso bestelakoa dela. Ezakite programatzaileak, managerrak, hori, dirua eta erabakiak hartzen dituztenen artean bestelakoa dela egoera, oraindik. Gainera, nik aste hauetan ari naiz nahiko marroietan sartzen diskurtsiboki, egon berri naizelako musika topaketa batean, eta hor konturatu naizelako, eta ez da ez enekin ezer, baina hor konturatzen zara industriak nola funtzionatzen duen, eta da denak poltsikoak tiratzen duela, diru bat tiratzen duela, eta denak kartera behi da daudela. Baina egia da gero, oso erraz nabaritzen duzula dena diskurtsiboa dela. Adibidez, nik luzatu nuen galdera bat hitzaldi batean, esaten ea programatzaileak
nola egiten zuten balantzea, jaialdi batean adibidez, emakumeak eta gizonezkoak aukeratzerako orduan. 3 pertsona zeuden, 3 esan zidaten, ez, guri naturala ateratzen zaigu emakumeak sartzea karteletan. Nire erantzuna, begiratu Euskal Herriko kartelak. Kontatu emakumeak. Absolutamente. Orduan, gauza bada diskurtsoa, bestea da... Nik ez dut kupo bat izan nahi. Hori da gauza, ez? Bai. Bueno, eta ni oraintxe bertan ez naiz kupo ere sentitzen, zeren ez daukat ez dara bakarkako proiektu bat, martxan, Euskal Barrok Ensemble taldean jotzen dut, eta hainbat emakume gera bertan, batez ere Euskal Herritik kanpo jotzen dugu. Orduan baita ere ez da gure ekosistema. Naiz eta, bueno, reproduzioa berdina dan, ez? Besteetan. Baina baita ere, nola oso musika mota ezberdina dan baita ere, bueno, gauza ezberdinak daude. Ez? Eta emakumeak askoz ere ez dakit integratuago ikusten ditut edo kanpotik hori dirudi. Bueno, 10 urte dara matzat, 13 urte dara matzat. Euskal Barrok Ensemble taldean. Eta Tapieta Leturiarekin azkenean koroak egiten, ez? Eta orduan ez dut uste kupo bezala mugitzen gaituztenik. Ez, baino, ostras, hori sentitzea ere gogorra izan behar du, Bai, eta gainera artista asko kaipatzen dutena gehienetan badakitela kupoa direla. Edo zuzenki esaten dielako, gero lotxa gutxi dagoelako industrian ere, edo olako gauzak igartzen direlako. Oso erraz gainera. Hor, aipatu duzu Tapieta Leturia, uste dut horri buruz ere zerbait galdetu behar dizudala, azkenean badelako ezinbestean agertzen den izen bat, etxetik etorritako zerbait da. Ez dakit zuretzako nolakoa izan den musika etxeko giroan izatea, lehen aipatu duzu ez dela oso konstiente izan, da txikitatik inposatu ez, baina txikitatik zure identitatearen parte izan den zerbait dela. Ez dakit zuk nola eraman duzun hori orain daño. Jende asko galdetzen di baita ere, abizenaren zama. Eta ni bai naiz konstiente, gure etxean, ezakit, asko entzun da. Tekitisa, obvio. Nola ez. Nola ez. Eta beste munduko folk musika, gure aita dalako folk musikaren gaixo bat. Ez, eta oso guai. Baina bai konturatu nintzen, lainen edo konposatzen, orain, perspektibarekin ikusten dut. Baita ere horrekin puskatu nahi nuela. Ez? Osea, beste zerbait egin nahi nuen, zeren nahi, ezakit... Ez dizuela abizen batek definitzen. Hori da. Bai, eta inkluso momenturen batean, bai sentitu naiz inkluso retxazatzen, ez? Eta konturatu naiz, nire identitatearen parte dala, eta gaina oso arrona, hola, Leturian alaba izatez. Eta nahi edo ez dut esango bideak iriki dizkigunik zeren ez, baino bai zen 15-16 urteko leire batentzat super guaia. Hain mundu ez ezagun baten, musika eta nola funtzionatzen duen industriak jende pila bat ezagutzea aurretiaz. De repente leku batera iritsi eta, ostras, ezagutzen gea, ze, klaro, eske aita egon da grabatzen ez dakinu, eta ni junez berakin. Ez? Eta, bueno, best sensazio bat bai ematen dizu, ez? Egoera arrotzoietan jendea ezagutza. Bai, eta horrekin oso eskertuan. Funtzionamentua behar da. Eta industriaren funtzionamendua, naiz, ez nuen ez dara oso forma kontziente baten bizi edo ikusi, nik uste dut. Ja, behar bada igual ere laguntzen zuen zure aitaren papera, edo, bueno, etxeko paper horri ere horreukitzea bada ez bada. Bai, hori bai. Beti konseju eske bere gana horrek ere asko lagundu du. Bai. Ez dakit, edabideak izan daitezke pixka bat gaiztoak batzuetan, ez dakit inoiz erori izan den konparazioetan, itzal moduan sentitu duzun? Bai, osea, eske hemen kritikak erortzen dira leku guztitatik, ez? Eta gainera, incluso, eske jendeak ez daga lotxa. Eske, mesedez, erosi lotxa. Osea, incluso esan diate, jo, eske zu iritsizean lekutara, zure aitagatik, ez? Zure abizenagatik, ez? Eske ez da aita, ez? Abizenagatik. Ez? Eta, bueno, pues, bai, cariño, hoi pentsatzezu, pues genial, eske ez esango izut. Ez? Ez naiz hasiko hori kontra esaten, hori pentsatze bali mazu, baino
obviamente, ezagunago izango nintzen espazio batzutan leturian alaba naizelako, baina badakit, bueno, nik uste, ez dakatela justifikatu beharrik, denborak esan duelako, mantendu naizen espaziotan, mantendu naizela, zu zaren ni nazelako, bai. Egia zuk ezagutu duzu zure aitaren belaunaldia gertutik, ezagutu duzu zurea, ez dakit generoari dagokionez ikusi dituzun ezberdintasunak, ez, suposatzen dut baietz, esan dugulen industria aldatu dela. Bai egia esan, aita eta tapiren ibilbidea, batez ere ezakite tapetaleturia band garaian eta horrela, 1989, klaro, 92an jaio nintzen, orduan ezin dizut esan zertxe egon garai hartan zeren naiz konsiente. Eta obviamente kontzertora juten nintzen eta beraiek denak gizonezkoak ziren. Eta gizonezkoak igotzen zian estenatokira. Baina adibidez beraien manaierrak beti zian emakumeak. Adibidez. Begira hori da gauza bat gaur Eta egun. hori gaur egun oraindik ematen ez den gauza da. Eta nik uste nun zerbait normala zela. Bueno, begira, adibidez. Alde horretatik, esan nahi, behintzat ikusi dituzu referente moduan emakumeak manaier bezala. Igual ez zenatokian, baina bai manaier bezala. Eta adibidez, gaur egun manaier bezala emakume oso gutxi daude, ez dakit bat etortzen zaidan burura, oso gutxi. Bai. Eta hori guaizion, eta konturatu nintzen arte gure kasuan lainekin, osea, ez dago hainbeste emakume orduan. Orduan, beraiek nola intzuten, ez? Bai, pasa kontaktua. Bai, pasa kontaktua. Baina, bai, eta nik, claro, ume bezala bakarrik aldet esan, ze goxotasuna mateziaten nahi baitare, leturian alaba bezala, ez? Doala, beraitan kontzertua ikustea eta gozatzera, eta espazio hori konpartitzea, langile emakume batekin. Zuk zure kasuan barrutik egontzara bai holtza aurrean, orain adibidez Tapia leturiarekin korok egiten, estenatokiko zati ezberdinak probatu dituzu. Ez dakit barrutik begiratuta nola ikusten duzun dagoela egoera bakoitza, nola ikusten duzun dagoela frontwomanen egoera industrian, instrumentalistena, atzean daudenena, barrutik ezagututa gehiago industrian nola ikusten duzu? Bai, oraindik nik ustez mantentzen dela frontwoman papela da, frontwoman papela, ez hitzak dion bezala, eta instrumentistetan naiz eta geroz eta emakume gehiago dauden holtza gainean instrumentu ezberdinak jotzen, oraindik falta dela pila bat. Gehiago segun eta ze instrumentutan. Claro, adibidez... bateria bat, baxu bat... Hori da, osea, justo aste artean olaiakin bazkaltzen eta esatzen jode, eske baxu jola behar dut larun bateko bolorako eta eskeia ez dakitze emakumeri deitu. Ez? Haze pena. Bai, sekulako pena. Bai. Eta berdin bateri jolekin, ez dakit edo niretzako errepenten pertsona momentu hontan ametsaz narez, ez? Ojalá ekarriko bazenu podcast hontara. Bai. Zera, letxe eta maite dut pila bat eta irutzait persona brillante bat leku guztitatik behidatuta, baina hori, trombonista emakume bezala baita ere, beti mugitzen da gizonezkoen espaziotan, ez? Eta, ostras, zer esan handia dauka, ametxek. Bai. Aipatu zuzuen manaierra adibidez gizonezkoa zela, ze askotan gertatzen da ikusten ez ditugun figurak daudela estenatokiaren atzean, baina azkenean erabakiak norkatzen dituen, lehen aipatu dugu programazioan, disketxetan ere paper asko daude. Zuen kasuan gizonezkoak ziren hori guztietan lan egiten zutenak, ezakit barrutik nolakoa den azkenean kanpotik gehienok ez dugu ikusten adiez, aipatu ditudan hitzaldietan Kataluniako disketxeko batek esaten zuenez, beraiek daukatela arau bat jarrita dela izten ditugun kontzertuen 125% manaierrak emakumeak izan behar dute. Eta diez, pena da horrelako arauak jarri behar izatea, baina eskertzen da, ze behintzat lana ematen ari zara emakume manaierrei eta hori sustatzen ari zara. Bai. Eta, ez dakazer ikusik, eski emakumeak markatu, baina ez dakazer ikusik emakumeekin lanitea edo gizonezkoekin lanitea.
Eta bai, obviamente sorpresa gizonezkoak zean danak. Gure kasuan gizonezkoak zean danak, bai disketxetakoak, bai manaierrak, soinu teknikariak, eta suertez orain geroz eta argi eta soinu teknikari emakume gehiago ikusten dira. Eta eszenatoki produkzioan lanean, ez, eta poza ematen du. Eta eske lan egiteko manera oso ezberdina. Bai. Bada. Lehen aipatu du feminismoa, gehiago sartu dela industrian, egia da azken urteotan hobetu dela, zerbait gehiago ikusten dela, naiz eta aipatu dugu, diskurtsiboa dela gehiena. Ez dakit zuk orokorrean zein puntutan ikusten duzun euskal musika industrian genero berdintasunaren egoera, feminismoaren egoera? Eske justo galdera horrekin baditut nire eztabaida pertsonalak. Azteko, porque gustatzen zait asko definitzea gauzak, eta horrela ikasi ez, eta eske ez dakit erantzuten zer den euskal musika. Azteko. Bai. Ez zer da, euskeraz egiten den musika, baina orduan, zaro batek egiten ditun ekizkanta ez dia euskal musika, edo euskainol, ez, euskera gaztelania, txilmafiatek egiten duna ez da euskal musika, edo, klaro, juten naiz etxera, ez? Tapia Leturiak festarik festa atera zutenean, gaur egun inorrek eluke dudan jarriko hori euskal musika dela, baina eske Flako Jimenezen kanta bada. Ez da euskal musika. Orduan, zer da euskal musika? Hortik hasita. Barkatu. Euskal Herriko, utziko igual, Euskal Herriko musikaren industria, nola ikusten duzun, genero perspektibatik? Eske, industria bera artistok ere sortzen dugun einetik, hor dago beste handikapa, ez? Nola ikusten deten, obviamente, lainen hasi ginean, baino askoz ere aberatsago. Bai. Gauzak aldatu dira, baino nire beldurra da hori, manera diskursibo baten bakarri gelditzea, ez? Eta gainera gehien beldurtzen nauena da, eske emakume bat eszenatokian esan dugu askotan objektu bezala ikusten dela. Eta nahi gabe, guk ere hortik reproduzitzen ditugu desde el momento de... Eta ez da gauza txarra, ez? Zen nik egunero pentsatzen dugu gaur, ze jantziko dut, ez? Baina eszenatokian egoteko forma hori ere planteatzeko forma hori ere planteatu behar diogu gure buruari nondik egiten dugun. Eta musika ere nondik egiten dugun, ez? Bestei gustatzeko eta xosak lortzeko, baita ere zilegi dela, edo benetan zerbait reala egin nahi degulako eta guretzako. Baina ez, entre comillas, exitoso dirudien zerbait lortzeko, ez? Bai, ze gainera gero musika asko idealizatzen da. Bai. Eta gero eta gaina, bueno, eske ja hori ere, zer da exito izatea, ez? Arrakasta, zer da arrakasta? Bek bat betetzea, gaina orain hori gorian daukagun gaia da, ez? Da, bakoitzaren definizioa zein den, ez? Hori. Eta... Joder, markatu. Orain gutxi izan kontzertu baten, eta gustatu zitzaiten. Baino falta nun benetako tasun bat. Negon kontzertu guztian, ze musika eta zer izate egiten, formula bat, reproduzitzen, edo benetan sentitzen dezutena egiten. Eta hori sentitzen dezun momentutik, nila ez nago komoda. Hori ikusten eta entzuten. Ez duzulako artistarekin eguneko egunean konektatzen. Baina zergatik ez duzu eguneko egunean konektatzen, ez? Eta bakarrik jantzkeragatik edo nik uste dut askotan dela saltzen den moduak behar bada ez duelako zurekin bat egiten. Hori da. Nik uste dut askotan dela bakoitzak musikarekiko ze ikuspegi daukagun. Azkenean, zuk nahi duzulako eta hobi batetik egiten baduzu, ikusten baduzu parekoak ez duela horrela egiten, zailagoa da bere proiektua erostea. Bai, hori da. Eta
zakit, oso pesimista sonatuko, baina daude Euskal Herria momentu honetan proiektu pila bat zeinekin ez dut konektatzen eta nere perspektiba subjetibotik absolutamente ez jutenak benetazko sentitzen. Ez? Dena marketing estrategia batetik egiten delako. Bai, eta hor sartzen da baita ere euskal folklorearen erabilera pixka bat nire ustez gehiegi zabaldua, zeren ni naiz ultra folklorika. Ez? Osea, pila bat gustatzen zait. Hori jaso duzu ere. Jaso dut, eta justo ezakit, igandean kriston egualdia ingo du, eta izango da planazo bat aizterratzua jutea. Ez? Beste movida batzun artean. Baino, beste nire beldurretako bat da, euskal musika panoramean, erabilera zabaldu hori, kontzeptu estetiko eta soil estetiko modura hartzea, euskal folka, ez? Eta aldi beren zer da folka, zeren dirudi ja hilda dagon musika bat dela, baino ez, osea, bizirik mantendu nahi baldin bat dugu baita ere eraldatu behar da. Baino nundik eraldatu nahi dugu, bakarrik erabilera estetiko batetik, edo benetan... Eta industriaren mesedetan, baina da poltsikoen mesedetan. Hori da, edo nundik erabili nahi dugu. Orduan, oraintxe justo gatazka asko dazkat, euskal musikatin. Zuk seguraski ez daukazu giltza, azkenean artistek beraien alde daukate, baina nik uste dut papera handiena hemen industria berak daukala eta erabaki hartzen dituztenek, baina ez dakit zuk baukazun giltzik edo inolako idearik nola hobetu daiteken. Joder, pues industria hitz egiten dugu ente fantasmagoriko bat bezala, baina eske industria guk sortze deula aztitu zaigula ematu. Bai. Eta gure erabakiek sortzen dute industria hori. Bai. Orduan, baina publikoarenak, artistenak, hori da. Denak. Eta modan zer jarriko den ere, guk erabakitzen dugu nahi edo ez. Bai. Artistek. Orduan, eta ni, osea, ez naiz, bestare horren eredu ez denok dazkau kontraesanak, baina koherentzia bat. Garenaren eta eman nahi degunaren artean. Hori. Hori da zerbendik beti esaten dudana ere. Eta gaur egun industrian ikusten ez dudana. Diamentx. Bai, koherentzia hori. Lehen aipatu dugu kriminologia ikasi zenuela, zuzenbide penalean ere doktore zara, baina aldi berean musikari zara. Badira, bi mundu oso ezberdin. Ez dakit nola uztartzen dituzun. Nik ere ez batzutan. Ez da, ez da. Nik ere ez batzutan. Eta, gainera... Daukate zer ikusirik beraien artean, ez zer ez? Zero, eta aldi berean konturatzea ekosistema berdinak diena. Egoak, genero ezberdintasuna, kriston arrakala da hor, botere egituretan eta harremanetan beti daude gizonezkoak, eta konturatzea bapaten beste mundu bat erazoa zela, eta gainera zuzenbide penalean adituak ez, eta da kakabera. Orduan, desgraziatuki ez dia, inez berdin. Bai. Penaz, baina... Bai. Zuzenbideak kasu honetan adiez lagundu dizu musikaren industrian berbada kritikoagoa izaten edo gauzako beto begiratzen? Ez zuzenbideak baizik eta kriminologia gehiago. Bai. Jende irakurtzeko moduak behar bada. Bai, adibidez ez dakit ikaslei askotan jartzen diet Marina Marroki langile soziala, trabajadora sozial, langile soziala da. Bai, lagunuko baiet. Bai, asko landu du genero indarkeria eta sexu delituak eta bar, ez? Eta berak askotan ere irati Majuelok lehen zita hori hartuta, ez? Askotan erlazioak egiten ditut, ez? Zubiak musikarako edo zuzenbide penalaren arloan, ez? Eta azkenan beti dio, ez? Guk objektu batekiko, landare hori faltsua da. Landare faltsu horrekiko ezin dut empatia bat garatu, ez? Orduan, empatia bat garatu ezin dudan objektu bateri minitea asko zerrezagoa zait, ez? Eta hortik ere badatoz ez, genero indarkeria eta sexu delituak objektu bezala ikusten dugulako emakumea.
zeinarekiko empatia bat ezin dugun garatu. Eta eszenatokian igotzen garenean ere, azkenean objektu hori gara. Ez? Bai. Ostras, begira neukan egin da hausnarketa hori, baina oso sakon eta ona iruditzen zait. Esango zenuke, bueno, kasu honetan behar bada bai, baina botere harremanak, edo, genero arrakala kasu honetan berdinez, azkenean industria ezberdinak direlako, baina patroi antzekoak ikusten dituzula bai zure bi arloetan, musikan eta kriminologian. Bai, erabat, zeren, bueno, jarrera oso abusiboak ere bizi izan ditut, batez ere musikan, gizonezkoen aldetik. Ez dut esango bortxatua fisikoki sentitu nahi zenik, baino psikologikoki bai. Bai, eta gainera kontzienteki egindako min bat, ez? Orduan ez dut hain ezberdin ikusten bat eta bestea. Bai. Pena ematen dit sakontasun honetatik ateratzea, baina gustatzen zait intensitate maila pixka bat jeisteko joku moduko bat egitea. Ez dakit galderak irakurri dituzun ala ez? Ez. Hobeto. Hobeto, bai eta ez, gero jendeak bronka botatzen didalako. Izango dira, esango diegu entzulei lehenik eta behin, badatorrela galdera azkarren tartea. Izango dira 12 galdera, saiatu bertzara hitz batean edo bitan erantzuten. Txapos. Ezin baduzu hitz batean edo bitan, eta ikusten balin badut, behar duela pixka bat garatzea, eskatuko dizut. Baina berez jokua da... Bale, kostaite zaitelako sintetizatzea. Lasai, zuri eta denei. Vale. Denak oso jende gutxi geratzen da hitz bat edo bitan. Vale. Baina hori da jokuaren grazia. Bale, Prest. Zer da musikaren bidez transmititu nahi duzuna? Askatasuna. Industriaren gaur egungo egoera, orokorki. Paso palabra. Garatu dezakezu nahi baduzu. Ez, industriaren gaur egongo egoera esan nahi dut. Inork ez ditin esan paso palabra. Bizia. Etakit. Industriaren gaur egongo egoera, esango deu, neutralidade faltsua. Vale, oso ondo. Euskal musikaren etorkizuna, zure kontzeptuaren barruan. Euskal Herriko musikaren etorkizuna. Oparoa. Vale. Musikan superbotere bat izan beharko bazenu, zen izango litzateke? Koherentzia. Musikaren industriako oztopo nagusiena? Koherentzia. Baita ere. Inspirazio iturria? Koherentzia. Musika konposatzerakoan ez nahi dut. Bai. Koherentzia baita ere? Bai. Vale. Oholtan sentitzen duzun emozio nagusia? Benetan askatasuna. Sortzeko momenturik onena? Gaua. Musikaren bidez aldatu nahi duzun gauza bat? Ez dut botere hori. Eukiko bazenu? Pertsona baten inspirazio iturri izateken nahiko. Vale. Euskal estena definitzen duen hitz bat? Inkoherentzia. Zure publikoa definitzeko hitz bat? Edo lainena? Gertukoa. Vale. Eta 2026ko zure helburu nagusia, edo zer dator leireren bizitzan? Joder, pues koherentzia hori lantzen jarraitzean. Egia esan. Uste galdera hauek eta gero koherentziaren argi geratu dela. Bai. Baina, lanketa serio bat. Nik beti esaten dut, jende galdetzen dizunean galdera mitikoa, zer da gehien gustatzen zaizuna pertsona batengan. Edozein harremanetan, nik beti esaten dut koherentzia. Iruditzen zaidalako badela mundu bat. Eta da zaila, Bai. Osa, zure Ni lehenengoa, puzkarrak ez dizu molestatzen da ondokoanak bai. Bai. Hortik hasita. Gure buruarekin koherentzia izatea askotan zaila da, baina egia da, nik beti esaten duena, nik askotan koherentzia esaten dut, pentsatzen duzunarekin eta esaten duzunaren artean koherentzia bat egotea. Bai, sentitu eta egiten duzunarekin. Hori da.
hemen utziko dugu, mila motza eta dena gintzait, ezagit Bai. zenbat denbora egin dugun, gaur ez daukat erlojo hemen. Gainera ez dut esan, set aldatu dugu gaurkoan, gauza, egun batekoa izango da, tristez, nahi bai, gehiagotan hemen egin, baina mila esker gaurkoan Zuri eta hemen zuei. egoteagatik. Gaur kamaratzean jende daukago, bestetan ez da hori gertatzen, baina mila esker. Uste dut, gauza ezberdin asko hitz egin ditugula, oso garrantzitsuak. Uste dut ere ekarri duzula beste begirada bat. Egia esango nuke ere orain arte landu ditugun kontuak aktualagoak izan direla, ez gara 2008ra joan, eta uste dut ere garrantzitsua dela atzera begirada hori egitea. Ikuste ere zuen begirada nola aldatu den 15 urtetatik orain arte. Bai. Eta eskerrak besterik ez gaurkoan hemen egoteagatik. Zuri, Iraia, benetan bihatzez, eskerrik asko. Eta zuei, urrengo astean ikusiko zaituztet, hemen egongo gara, aulkionetan eserita, beste gonbidatu batekin eta gauza gehiago hitz egiteko gogoz. Urrengo astera arte.